Non si sa che la questione era pochi schiavi, sono due schiavi, allora, così la situazione arena, dovevamo decidere che erabili, bizi, erabizi. Erabizitzea da izeri, berba egin, solatzu, mintzatzea, etxetik plazara eta plazatik etxera, eraman eta ekartzea. Sentitzen dudan eta sentitzen dudan moduan esatea. Erabizitzea da sentitu, pentsatu, ekitea, batez ere egitea. Eta maite zaitut, gorroto hau, tximereta, astazakil, kikara edo maleruzki esatea. Xeraperen gehigarri bat idatzi eta emendakia aurkeztea. Alkateari euskaraz hitz egitea eta alkateak guri euskaraz mintzatzea. Erabizitzea da, irakargailuko irratian egunon, goizeko 7 dira entzutea. Bonjour, buenos días, Diana Fana, good morning, buenos días, bon dia, agirkutsari. Batiz, egunon zuri ere erantzutea. Nire bilobarekin hitz egiteko praktikatzen ari naiz azaltzea. Nahi izan, ekitea. Erabizitzea da, elkartzea, batzea, biltzea, topatzea eta batera ekitea. Mintza lagun, berba lagun, solas lagun, mintzakide, solaskide, bide lagun edo biderari izatea. Arratsaldeon, kafezte bat nahi duke eskatzea. Eta dutxan, furra edo hildainikoa abestea. Erabizitzea da, ikasten ari naiz, hitzegin poliki mesedez esatea. Akatzekin edo akatzekin edo faioekin bada ere, aritzea. Egitea, eragitea, alegitzea, saiatzea, lotxarik gabe, beldur barik, konplexurik gabe, ausartzea. Eta saiatzen denari, lasai, ondo ari zara. Animo, bai, ulertzen da. Zoriona, asko aurreratu duzu esatea. Erabizitzea da, herriko toki aldizkaria irakurtzea. Agerkari digitalean idaztea. Twitterren txio batek hitz moloia aukeratzea. Wikipedian artikulu bat idaztea eta .eus dominioa erabiltzea. Erabizitzea da, plazara izen eta kalea gure egitea. Herriko euskaltzaleekin batera antolatu eta herri euskalduna eraikitzea. Erabizitzea da, aldarrikatzea, sentsibilizatzea, eraikitzea, gozatzea, jolastea, motibatzea, kesatzea, txalotzea, arduratukatzea, adostzea. Erabizitzea da, 395 egunetan dun, zale, gile izatea, euskaldun, euskaltzale, eragile izatea. Apo euskal.